Kaixo, adiskide. Osakidetzako medikua naiz. Eta Osakidetzako bihotz gutxiegitasunaren gida klinikoa irakurtzen ari naiz. Gida honek jarraitu beharreko pausoak zehazten ditu. Horien artean, pazienteen datu soziodemografikoak jasotzea. Zoritxarrez, ez du hizkuntza euskara aipatzen. Paziente askoren ama hizkuntza, lehentasunezko hizkuntza eta aldi berean hizkuntza ofiziala izan arren. Errespetu falta dela esatea, gutxi esatea da. Osasun arreta pazienteen hizkuntzan ez emateak kalitateari eragiten dio. Behar hau, pazienteen hizkuntza erregistratzea transferentzia prozesu guztietan, Kanadako estandar klinikoetan jasota dago adibidez. Gida kliniko hau eta oro har Osakidetzako gida kliniko guztiak aldatu behar dira. Eta hasieratik pazienteen lehentasunezko hizkuntzaren erregistroa agindu. Hau, gida guztietan txertatu behar da. Ez da nik idatzia, Aitor Montes Lasarte izeneko mediku batek idatzia eta Txiolandian argitaratua baizik. Bueno, hauxe da gure gaurko gaia, ezta? Horin ikasten ari zarete, baina hemendik gutxira, mundu profesionalera sartuko zeate, mundu batera edo bestera, eta hor harremanak nola sortuko dituzuen zuen paziente edo dena delakokin. Fisioterapia ikasten dut ari zarete, karizpaldemanago, eta hortaz pazienteak izango dituzue zuen inguruan. Pixka bat bai fisioterapia eta bai beste gradu batzuek kontuan hartuta, kezka berezia sentitzen dugu eta sentitzen ari gea, hemen euskeraz landu eta gero ze gertatzen den, ezta? Eta pixka bat batzuek bultzatzeko eta animatzeko dakizuen euskera hori, gehiago edo gutxiago, hobeto edo karkasiago, erabiltzeko lasai. Hasteko, pazienteen eskubidea ere badelako, Aitor Montesek esan duen bezala, eta bestetik iruditzen zaigulako zuen lanari kalitatearen plusa ere ematen diolako. Horrexegatik sortu genuen, egiratuta, baina lan euskal izeneko lagurdura horren bitartez hori adierazten dugu. Lanean, euskeraz aritziak kalitatea ere badakartiola zuen lanari. Honetan ari gea, hasi ginen, hasierakoa gea, hemen gauden 3 deustuko irakasle, eta, ni oraintxe Euskal Gaien Institutuko zuzendaria naiz, alegokitzen da honetan, eta, algar hartu dugu, eta gure estrena da, ikustu, zuekin egingo duguna, eta horregatik, bi fisioterapeuta ospetsu, ekarri dizkizuete, eta salduko izue Inigo hori. Nire sarrera hau bukartzeko eskerrik asko etortzeagatik, dizuet esan, eta zesanik ez, profesionali ere bai, eta garranduko arduradunari, eta pentsatu munduan, zenbat milioi jendek hitz egiten duen txinua, zenbat milioi jendek hitz egiten duen ingelesa, eta ze gutxik egiten duen euskeraz, gukiken ez badugu, ez dut uste, asko gehiok egin dutenik, ez da? Manimatu eta bixin. Azkar emango ditutza, gehiengo asko pixkat aspertu dago zaretela nintzitzeaz. Eta hori batez ere, lehenko koki eskerrak eman Andoni eta Borjari hemen egoteagatik, Mikel Itziar eta Elisa bat ere erreztasuna eta horrela analizateko, eta batez ere, pixkat atera zenean aukera hau, zuzenean pentsatu nuen, batez ere Andoni eta gero ere Borjatan ere, azken Andoni eta ni, zuek bezala ginenean ezautu ginen, Bartzelonan, eta berez elkartu gintuena egia fisio ikasten ari ginela, baina batez ere biak euskaldunak idotea, gero igual pixkat hortxe barraleko partidure bat ikusia jutea eta no admitir, baina naizta beste talde batzutan hori izan den realzalea da. Eta hori pixkat elkartu gintuen, eta ez, azkenean, fisio ikastea futbola eta, baina batez ere, seguraski euskaldunak izango ez bagina, ginen gaur hemen biak egongo, lagun bezala ez. Eta hortaz aparte, niretzat nahiko berezia zen hau, ez ere eskusa izatea berriro elkar ikusteko,
Eta hori esan duten bezala, pixkat uste dut aurrekoan telefonoz egiten genuen bezala, aukera hauek sortzea, lehenen euskeraz sortzea nik uste, kriston premia dela, horrelako gozak orokorrean futbola, lehenengo mailari buruz, profesionalari buruz egiten bali magu beti erderaz ikusiko ditugu gauzak, eta horrelako zer euskeraz sortzea, nik uste kriston balio puntu hori zeukala, eta batez ere, Andonik esaten zian aurrekoan, eta hor jarrekin ere hitz egiten. Horrelako aukera, gu ez genituen auki unibertsitatean, norbait, batez ere kanpotik aurpegi aldatzea lehenengo gauza, eta gero bigarren beste esperientzia batzuk kontatuko duten bezala, zuei trasladatzea, eta aukera izatea, ikusiko ez duten bezala, gero nahi zuten gauza galdetzeko, beraiek hitz egiteko, edo gauza, asko luzatzeko hitza emategiet, beraiek pixkatere orkestuko dira, jak ez duten bezala non ibili diren, así que gozatu ezatu, eta gero galderekin ez dut bai, gure helburua, izaldi honen helburua izango da pixkat zuek ulertzea fisioterapiak goi errendimenduan nola funtzionatzen duen, ez? Ez gara sartuko oso gauz teknikoetan, helburua izango da, beste bat, ez pixkat, gure eguneroko funtzionamendu hori ulertzea, nik uste konozimentu gutxi dagoelako arlo hortan, beti nik uste zuen garaian, ez? Guk uste genuen beti fisioterapia relazionatuta zegoela klinikara, hospitaletan, rehabilitazioarekotan, baina honen inguruan guk behintzak ez genekien ez den. Orduan, hori da gure helburua. Hasteko, pixkat Iñigok hitz egin dugutaz, nire kasuan Iñigok naiz, ikasketetaz gai aparte, guk gaur etorri gara gure esperientziaren inguruan hitz egitera. Ni nire partez, Gironan egon du nintzen 2014 urtetik, 5 denboralditan zehar, eta ondoren Osasunen egon du nintzen, 3 urtez. Eta, Osasunen Andonirekin elkartu nintzen, Andoni gutxi gora bera ibilbide berdina dauka, baina Alavesen hasia, eta ondoren Osasunen elkartu ginen, eta orduan ere hasi zen gure klinika pribatua sortzeko proiektua, eta Osasunen ginen bitartean ireki genuen, eta gaur egun hor gabiltza lanean, hemen lekun berrin, hemen ordu erditxo bat. Lehenik eta behin, goi mailan fisioterapiak nola funtzionatzen duen ulertzeko, pixkat urtea antolatu egin behar dugu, ez? Zer egun desberdin dauden lan egiteko moduan. Egun guztiak ez direlako berdinak. Hasteko, garrantzitsuena da eguneroko lan, hau izango dira batez ere entrenamenduan. Pentsatu denboraldi batean zehar, 200-200 gorako entrenamenduak daudela, egun mordo bat dira, eta orduan pentsatu honek ze garrantzia daukan. Gehien bat, eguneroko hontan egiten duguna da prebentzioan lana. Zergaitik, nahiz eta gu beti relazionatu lesioari ez, agian denboraldi batean zehar ez, momentu puntual batean 2-3-4 lesionatu dauzkagu, baina taldeak azken finean 25 jokalari dauzka, orduan gainontzeko 20 jokalari horietan prebentzio lana bada oso garrantzitsua. Zeran eto daitezken lesio horiek saiesteko. Goi errendimenduak daukan beste lan motekin daukan desberdintasuna edo partikularidadea da asteburuak. Hori konpetizioa da, ez? Hori da nire uste desberdintasun nagusia. Asteburuak normalean futbolan antolatzen dira partidaren arabera. Beti egoten da entrenamenduak eta partiduak. Jar dezagun adibidea igandean partidua daukagula, larun batean entrenamendu bat egongo litzateke eta alderantziz. Larun batean partidua dago, igandean entrenamendua egongo zen. Bestaldetik dauzkagu ja jaiegunak eta oporrak. Jaiegunak baita ere da oso egun garrantzitsua denboraldian zehar, hau normalean sartzen dugu partidutik bigarren egunera. Jar dezagun adibidea partidua igandean dela, astelehenean entrenamendu bat egingo genuke, eta asteartean jaieguna izango litzateke. Jaiegun hori oso garrantzitsua da, zeren normalean askoz jende gutxigorekin egiten dugu lana, eta aprobetxatzen dugu bai lesionatuekin, bai pixkatu ukituta dauden jokalariekin arreta gehiago jartzen. Orduan,
alde hortatik oso egun garrantzitsua. Eta gero oporrak, agian multzo hontan dela garrantzi gutxieneko partea, baina aipatu beharra da. Futbolan, normalean, denboraldia bukatzen da maiatza bukaeran edo ekaina hasieran, eta hor daukagu ekaina oso eta uztailako lehenengo astetxo hori opor bezala. Hor ateratzen dira gutxi gora 4-5, batzutan 6 aste. Eta, normalean saiatzen garena gure helburu nagusia da hor mundu guztiak oporrak egitea. Zer gertatzen da, batzutan zorte txarra balin badaukagu eta denboraldi amaieran lesio larriren bat gertatzen bada eta justo opor garai hori harrapatzen du lesioaren momentu oso garrantzitsu kritiko batean, zoritxarrez ezin dugu bidali jokalari hori oporretara eta biztaz galdu 5-5 astuz, ez? Orduan hor, gu fisionaltean txandatuz, oporroiek estali behar. Baina hori gutxitan gertatzen da, eta urte gehienetan oporrak egin ditugu. Orain, hitz egingo duguna pixka bat, eta zuei galdetuko dizuet, ez, zuek hemen kanpotik, ze ezberdintasun ikusten dituzuen klinika batean lan egin, edo goi mailako kirol talde batean lan egin, zeintzuk izan ziren ezberdintasun, zuentzat, bota lasa. Lan espazio. Espazioa, lan espazio. Hortaz aparte, zer gehiago? Adibidez, teknikak, presioa ere bai. Zer gehiago? Teknikak adibidez. Zu klinikan egin ditzazezun teknikak, goi mailako kirolariei ere egiten dizu, ez? Berdinak izanen ziren. Baliabidea, adibidez, zuentzat. Bota lasai, Hemen ez du gure libura saldu nahi, du. Hemen zuek zuen iritzia egiteko etorri gara. Rehabilitazio bai, klinika baten rehabilitazio oso izan egin bat 100% recuperable, eta kolin izan daike tipo, apagando fuego, hau, zeize, bai. Eta hori da, ezberdintasuna handiena hori izaten da, ez? Klinikan, zu nere klinikara zatoz, eta bide zuzen bat dugu, ez? Futbolean zer gertatzen da, ezberdintasuna handiena, berak esan duen bezala ez, apagafuegos, harrikozkorrak, trabak ditugu bidean, eta traba horiek milakakoak izan daitezke, txapelketaren egoera nola dagoen, jokalariaren egoera nolakoa den, merkatua, baliabide asko daude, edo eta traba asko eduki ditzazkezu, goi errendimenduko talde batean, ez? Orain hitz egingo duguna da, eta pixka bat kirolariarekin lan egite hori nolakoa den, ez? Zeren, adibidez, lehen esan dugun bezala, benetan zuek kirolaren munduan pentsatzen duzue errekuperaketaren plazoak murriztu egiten direla edo eta beste gauz bat dela. Oda zeren batzuetan ez ikusten duzu eta kriston errekuperazioa milagrosoa izan da, ez dakiten jolasten dago, ez dakiten bat urtetan. Hori egia da edo beste gauz batzuk hartatzen dira futbolaren munduan. Zer iritzi duzu? Askotan igual, rekuperazioa totala izan baino denua ja jolasten hartu zaila. Hori da, agian izan daitekena da biologiaren kontragoa zela, ez? Arrisku batzuk hartzen dira, beti. Ez hori izan entzen lehenengo zatia. Edo eta gero, egia da, batzuetan, txapelketaren egoera hori laguntzen duela, adibidez. Ez da berdina, titularra den jokalari bat lesionatzen baldin bada, edo eta minutu gutxi jokatzen duen jokalari bat lesionatzen baldin bada. Hau da, askotan, entrenatzailearen eskuetan dago hori. Gero, nola da esku hartzea eta kirolariaren harremana erlazionatuta daude. Azkenean, jokalari bat lesionatuta dagoenean, ordu asko sartzen dituzu beraren ondoan, eta askotan jokalaria haserre edo frustratuta dago, eta oso garrantzitsua da beraren konfiantza hori. Guk adibidez, beste toki batzuetan ez dakit nola izanen den, baina guk lan egin dugun tokietan, beti jokalari bat lesionatu eta bide edo prozesu guztian igual agian readaptaziora sartu lehenengo prozesu hortan, beti
fisioterapeuta berdinak hartzen zuen jokalari hori. Batzuetan, ekipo profesionaletan badira espezializazio ezberdinetako profesionala, ez? Eta batzuetan horrelako egoera batean, agian beste fisioterapeuta bat sartzen zen. Baina normalean guk lana egin dugun tokietan beti, fisioterapeuta batek hartu, jokalari hori lesionatuta zegoenean, jokalari hori tratatzen hasi, eta evoluzio guztiak beraren menpe egoten da. Eta lehen prebentzio aldetik, Borjak lehen hitz egin du, baina gure lana pixka bat nik konparatuko nuke suhiltzailearen lana bezala. Ez lehen esan dugun bezala, apagafuegos, ez beti, egia da momentu gutxi direla lesionaturik gabeko denboraldiak, baina beti zerbait dago eta orduan, hortxe horrela ebiltzen gara, ez? Apagafuegos bezala, suhiltzaileak bezala. Bale? Bueno, guazen pixkatitz egitera lesio prozesuan parte hartzen duten profesional desberdinetaz. Ni zuen tokian nengoenean, ikasle bezala, nik beti eduki dut ideia, lesio baten barruan, alde batetik medikoa zegoela kasi-kasi, diagnostikotan, eta gero rehabilitazio guztian ardura fisioak hartzen zula, eta nik ez nuen gehiago ikusten, eta realitatea guztiz ezberdina da. Hor ikusten duzue, lehenengo eta bigarren puntuan medikoa eta fisioterapeuta jaitut eta beti elkarrekin. Zergatik, egunerokoan, goi errendimenduan, medikoa eta fisioan beti elkarrekin dijoaz. Ikusi zain duzue, agian, futbola jarraitzen duzuenak, partidu batean norbaitek min hartzen duenan epaileak sartu arazten dituela bi pertsona, hori bata medikoa da, eta bestea fisioterapeuta da. Zer esan nahi dut horrekin, lesioaren lehenengo momentutik hor gaude, ez? Bai medikoan, bai fisioa, lehenengo balorazio hortan, bai zelaian bertan, segundu gutxiko gauza dela, bai zelaian bertan aldagelan ondoren egiten den balorazio hortan. Adibidez, jar dezagun, partidu batean, gero ikusiko dugu adibideren bat, jokalari batek min hartzen duela, sartzen gara, epaileak baimena eman da, lehenengo balorazio bat egiten dugu, batez ere jokalariagari galdetuz zer gertatu den, ze batzutan jokalariak oso azkarrak dira, eta pixkatu urrundik ez dugu ongi antzematen gertatu dena. Informazio horrekin erabakitzen da momentu batean jokalariak jarraitu dezaken edo ez, eta horren arabera, pentsa ezagun aldaketa eskatzen dela, partido bukaeran, jokalari horri lehenengo balorazio sakona egiten zaio, bai medikuaren partetik, bai fisioaren partetik, beti elkarrekin. Imaginatu, susmo hartzen dugula, lesio susmo bat, belaunan adibidez ez, ligamentu lesio baten susmoa adibidez. Zer egiten dugu? Klinikaren gan arreta jarri. Klinika esaten dudanean da klinika hospital bat, ez? Normalean talde guztiek edo ia guztiek klinika pribaturen batekin daukate akordioa. Orduan egiten duzuna da horrela deitu, azaldu lesio baten susmoa daukazula eta guri dutzen zaigun froga eskatu, ez? Kasu honetan, belaun baten lesioa iragartzeko, frogariko berena resonantzia da. Imaginatu, resonantzia horretan agertzen dela lesio bat, erabakitzen da espezialistarekin zer egin, ez? Hasierako momentu batean, operatu edo oso operatu. Bazen pentsatzera, operatu beharra dagoela belaun hori. Horia, pentsatu zenbat profesional gehiago sartzen diren ekuazio honetan, ez? Traumatologoa, talde guztia, ondorengo zauri horien kurak egiten dituen profesional guztiak, bale? Bai operatu, bai ez operatu, rehabilitazioa hasten da, berriz ere fisioterapeutaren papera sartzen da jokoan, ikusten duzu hasieratik presente daudela, orain prozesua hasi dela rehabilitazioan berriz ere fisioterapeutaren papera hor daukagu. Ja behin, lesio horren barruan aktibitatea hasten denean, erreadaptadorea sartzen da jokoan. Bakizu zer den erreadaptadorea, denok? Norbaitek ez dakit. Erreadaptadorea da, izan daiteke bai fisioa, bai IBF-ko profesional bat, baina beti materian aditua. Horre egiten dena da, lesio batean aktibitatea hasten den momentutik, ariketen bitartez progreso guztia egiten duen profesionalan berriz konpetitzera iritsi arte. Dena egiten du lana lesionatuarekin eta dena aktibitatearen barruan. Indar ariketak,
zelaian progresioa, dena, bale? Hori da erreadaptadoraren funtzioa, izan daitekeela ikusten duzuen fisioa, fisioaren papera honen jarraitzen du horrez, edo IBF-ko profesional bat. Bestalde, badaukagu nutrizionistaren papera, oso garrantzitsua batez ere lesio luzetan, zergaitik, guztiz normal entrenatzen eta jokatzen ari den jokalari batek ezin du berdina jan, jan edo suplementatu, geldi badago. Orduan, hor nutrizionistaren papera oso garrantzitsua da. Gero daukagu adibidez, podologoan normalen egiten du lan gehiago prebentzioan, baina lesio luzetan ere, badijoa bere gauzak egiten. Eta gero badauzkagu beste profesional batzuk, hor bai, norbaitek esaten duen ze profesional gehiago parte hartu dezakeen lesio prozesu batean. Psikologoa. Hori da, psikologoa. Ez dugu jarri, da profesional garrantzitsu bat, guk ez dugu jarri, esango nik ez nik, egon garen taldetan, ez dugu... Presente ez genu. Hori da, ez dugu euki psikologarekin lan egiteko zortea, eta ez dugu esperientzia hori, baina psikologak bai. Hode talde batzuk ja sartzen hasi dena, baina futbola dijoa nahiko atzeratuta beste kirol batzuekin konparatuta. Adibidez txirrindularitzak oso presente dauka, tenisak baita ere, baina futbola hortan dijoa nahiko atzeratuta. Gehiago? Norbaitek daki futbolan zer den analista bat? Bai? Analista ez da zerbitzu medikuko pertsona bat, da teknikoen aldeko profesional bat. Horrek egiten duena da bideoa ikertu, bideoaren lana. Gehien bat, jokaldiak ikusteko, aurkariak nola jokatzen duen ikusteko, holako bideoak. Zer gertatzen da, irudi guztiak dauzkala. Orduan, lesio bat daukagunean, berak egiten du lesio hori atera eta bidaltzen diogu. Ikusi dezagun adibideren bat, ikusten den. Hau da gure analistak bidaritako bideo bat. Fijatu hemen 16. zenbakia dauken jokalari Antxuriz. Ez da asko ikusi orain ikusiko daude. Baina hori da abiadura reala, zuk hori da momentuan ikusten duzuna. Orduan, bankilotik ez dakizu kolpe bat izan den, ez dakizu zer izan den. Orduan norain epaileak, nahi patu dugun bezala, baimena ematen du. Sartzeko ezin gaitezke sartu baimena eman arte. Eta zer ikusten duzu da norbait? Lesio posible? Norbait? Zer lesio gutxi gora bera? Bota piztinera. Hor jokalari galdetuta. Kolateral medial. Hori da. Hau da, ligamento kolateral medial baten lesio oso argia. Zer gertatzen da, zergaiti dauke garrantzia bideoa ikusteak, hasierako momentu batean. Guka lagelan, lehenengo valorazioan genukan susmoa, ligamento cruzado ere oikituta zeukan edo ez. Zeberak ezekin oso gize pasatzen. Eta zeuken belaunan nahi holgura desente. Behin bideoa ikusita, norbaitek esango du ligamento cruzatua usteko modua dagoen hor. Hanka airean, zaila, nahiko zaila. Hori gutxi gora deskartatzen duzu, ligamento cruzado anteriora ustea. Ligamento kolateral medial bai, nahiko lesio potentea gainera. Nola dijo hau, momentuko valorazio hori zelaian, aldagelan, analistak bideoa bidalita, badaukagu lesioaren lehenengo susmoa, klinikara deitzen dugu resonantzia eskatzeko, eta ja seikun, ez nahiz oroitzen minio, bigarren, hirugarren egunen, jaukagu resonantzia horren emaitza. Horia determinatzen da lesioa zein den eta lesioaren larritasuna, kasu honetan ja bigarren graduko rotura haustura partziala, eta hori da rehabilitazio barruan egiten genuen plangintza adibide bat, horrelako plantillekin lan egiten genuen, egunaren arabera, eta bera dagoen rehabilitazioen fasearen arabera. Goazen beste adibideren bat ikustera, figatuan gorriz eskuinetan, joan da eskuinetarantz korrika. Gertatu da hor. Futbolaren jergan horreri esaten zaio frankotizadorea hortu zegoela.
jokalari bat, abiadura maksimoan, partido hasiera, begiratu, ez dago ez da fatiga, baina abiadura maksimoa, jokalari hori ez da oso azkarra, baina ja dira 30 kilometro orduko, eta berehala eskua atzera. Eta errenka lesio potentea iskioan. Iskioaren barruan, esprinean, biceps. Beti, ez daukagu, lesio oso argia da, hor zuzenean ongi ikusten da lesio hau, baina batzutan lesioak edo urrutia harrapatzen dutelako, ez direlako oso argia, batzutan ere jokalariaren jarrerak informazio asko ematen du. Batzen ikustera beste adibidea hau. Galari hontan, orain kontrola joaten zaio, eta pauso hortan inartzen du. Zaila ez ikustea hor momentuan zer gertatu den, baina begiratu jokalariaren jarreran. Aurpegian. Pegian bere jarreran. Egoizututa. Ze pasadatik jo? Mareatuta raso. Mareatuta. Horein ikusiko da beste oso azkar dijoa, zaila ikustea. Baina bera konturatu da berehala lesioa larria dela. Gure jokalari bat zen momentuetan beste talde batean jolasten, baina... Honek fastidiatu zen hitza izanen, baina, honen gatiko aporra gatu genituen ere. Era horko apoioan, zaila ikustea, horren beste bat. Da atzeko hanka. Kontrola joaten zaionan atzean egiten du apoioa. Punta apoiatua dauka. Usi nora botatzen duen eskua. Eta bere aurpega larritasun handiko aurpegi bat izan daiteke. Okatian, atzekaldean, aria. Tendoia. Honek Akiles tendoia hautsi zuen. 20 urtekin. Ez da oso arrunta, baina begira, Tendon Akiles. Operatzera eta 8 hilabete inguru. Hau da, futbolean gertatu, kirolan orokorren gertatu lesio larrienetakoa. Ze uste duzuen lesio gehiago gertatzen direla entrenamentutan edo partiduetan? Partiduetan. Horrete? Matematika katela. 50%, endeko berroita marra, partidu edo entrenamendu? Partiduetan. Zergaitik? Azkenen jende gehiago landu bai. Jende gehiago? Zesan edo jende gehiago? Faktore esterne gehiago. Eguritasunak, estresa... Eta kolpeak egon dituzke, entrenun azkenen igual ez dozkatzen gazte. Eta intentsitate bai desberdina zen eke. Gazten sei entrenamendu da, erresunatzia partidu bat. Azkenean... Zenbat partidu daude denboraldi batean? Ligako 28, gehi, kopako, segun oraino iristen zaren ez, baina kopako 2, 4, jarri 25 partidu. Esan dugu entrenamenduak girela 200-etik gora. Hau da, partidu bakoitzeko 5 entrenamendu gutxi gora bera. Hala ere, partidutan daude lesio gehiago. Pentsa, partiduak nola aldatzen duen gauza. Horrek ez du esan nahi entrenamenduan ez direnik lesiorik gertatzen. Norbaitek hemen zer gertatu daiteke? Norbaitek zer lesio? Zer euki dezakegu hor? Euki dezakegu dena, ez? Jokalari honek hautsi zuzena. Tibia ezik, euskatuzun peronea, kriston fraktura, desplazatua, edema osorekin, barruko ligamentu guztiak hautsita, kanpokoak ere, kapsula, eta gero arazo gehien emantzuna sindesmosisaren gustura. Baina lesioa. Odan ikusten nik, profesionaletan egon naizen urte guztietan ikusten lesiorik larriena. Nik ez nuen ez da begiratu nahi. Bueno, justo abestean hor nago... Andoni hemen dago zoaren,
Ondoan duen, izketan geunden. Baina konturatu zen zergatik konturatu zinen soinuaren gati. Lesio honek, peronea utzi zenean bateko kolpe horrekin, zen makil bat austea dezala. Andoni begiratu gabe zeitzen konturatu zen baita. Gainera, politia da, egun hori asko horitzen dugu zeren hori gertatu eta berehala zutitu zen. Karo, hau gaztea zen, etorri berria, horrek gaztea da, baina etorri berria gogotsu zebilen eta berehala zutik jarri zen, kesigo. Eta 3-4 pauso eman eta... Zuri jarri zen eta... Eta gero rehabilitazioa oso ongi joan zen eta benetan maila honean dago orain jokalari. Bueno, joan ja, pixkat ulertu dugula funtzionamentua, ze profesional ezberdinek parte hartzen duten lesio prozesuan eta bat, guazen gehitz egitera fisioterapeutaren paperaz eta garrantziaz, bale? Anekdota moduan, garrantzi hau azaltzeko, oso polita argazkia asko gustatzen zait, zeren jokalari honek, ez batzuk ezagutuko duzuela, garai hortan zen gure taldeko jokalari garrantzitsuenak dudik gabe. Eta partidu hau denboraldi bukaeran, bagian partiduri garrantzitsuena. Eta zer gertatu zen, jokalari honek eukizun iso kompleju bat, ez oso larria, baina bai komplejua, soleoan. Gero, garai baten eukiko duzuela lesio horiek tratatzeko aukera, baina lesio nahiko komplejua tratatzeko, nahiko zaila. Zer gertatu zen, partidu ontarako kriston presioa zegoen jokalari honek jolasteko, entrenatzaileen partetik, jokalariak bera jolastu nahi zuen baina etzen ongi ikusten, direktoreak eta bar, presio asko jokalari honek jokatzeko. Ez orduan, bihazte geneuzkan, eta zer egin genuen, erabat jokalari honekin lana, ongi antolatu, plangintza honak egin, erabat goiz arratsalde berarekin egon, asko hitz egin, bere dudak argitu, duda batzuei edo zalantza batzuei garrantzia eman, beste batzuei ez. Hor daukagu fisioaz aparte beste garrantzi bat ez azkenean. Iaia jokalari honekin falta zitzaidan gauz bakarra da berarekin lo egite. Hori izan zen goiz arratsalde bihaztetan zehar oso intensidadea handiko. Azkenean gertatu zena da, ongi joan zen, jokalea jolastu zuen, 2 gol sartu zituen garaipena. Eta azkenean, esker moduan ez, golaren ospakizan gurekin etortzen da ospatzera, hor gaude bi fisioak medikoa eta nutrizionista. Anekdota moduan ez ikusteko pixkat, objektiboki fisioterapiak gauden garrantzia lesio batean, baina baita ere jokalariatzat iaia persona bezala, fisioak hartzen duen garrantzia. Hori dena, implikazio hori gabe ez da hori. Jokalariak askotan, gehien eskertzen duena da zure implikazioa ikustea. Rehabilitazioa joan daiteke hobeki, okerrago, jokalarik ikusten baduzu gainean zaudela, zu implikatuta zaudela, bere zalantzak argitzen dituzula, lan egiteko prest zaudela, telefonoz deitzen dizunean hartzen duzula, implikazioa hori ikusten denean, hori daukazu dena irabazita. Izan zaitezke munduko fisiorik hoberena, ez balin badaukazu mundu hontan, goi errendimenduan ez badaukazu implikaziorik, ez dago ezer egiteko. Gero daukagu beste paper garrantzitsu bat, horren beste ordu eta egonda jokalari batekin, informazio asko jasotzen dugu, eta informazio hori azkenean pixkat sailkatu egin behar dugu, jakiteko ze informazio kontatu, zein ez kontatu, nori, noiz, entrenatzaileari ezin diozu medikoari kontatzen ezin diozu berdina kontatu, adibidez ez, orduan pixkat informazio hori argi eduki behar dugu, ongi sailkatu, eta baina hori informazio hori ongi transmitu. Gehien bat medikuari, beti medikuarekin goaz elkarrekin, eta azkenean medikua dauken arazoa da normalen taldetan, edo gure mailako taldetan, ez dela top, mediku bakarra dago. Orduan, imaginatu hau dela 4-5 fisio, mediku batekin. Medikua ez da denetara iristen. Zuzara pixkat medikuaren konfiantzazko persona lesio hortan. Orduan, zara pixkat medikuaren begiak lesio hortan. Orduan, informazio hori partekatzea bada oso garrantzitsua, gehien bat lesio horren evoluzioa hobea izateko. Arlo honekin bukatzeko, hau da adibide bat
jokalari horren eguneroko antolakuntza bat nolakoa den ikusteko. Zu bihurtzen zara hasiera batetik, normalean, lesio bat dagoenean, berriz ere lesio luzetan, saiatzen garena da fisio batek jokalari berdina beti hartzea alden momentuan, jarraipen bat izateko. Orduan, bihurtzen zara pixkat jokalari horren arduraduna. Orduan, zuk egiten duzu bezperatik, antolatzen diozu hurrengo eguna. Bai plangintza, egunerokoa, ordutegia, zara bere antolatzailea erabat. Nola hasten gara? Unean, goizeko 9:00 adibidez, gelditzen zara, baloratzen duzu pixkat aurreko egunekoa konparatzeko, baloratu, lesioaren arabera, izan daiteke balorazio ekografiko bat, balorazio funtzional bat, berak kontatutako zer, palpazioa, balorazio mota asko. Erabakitzen duzu, edozein motatako tratamendua egin nahi duzun erreadaptazioa baina lehen, normalean beroketaren bat, bendajeren bat, adibidez, edo beste molestik bat balin badauka, izan daiteke beste molesti bat izatea. Lesio luzetan, belauneko lesio batean azkenean indar asko lantzen da, eta eduki dezakezu iskiotan molesti bat. Hori erabakitzen duzu, zuk egiten duzu, ondoren erreadaptazioa, zu balin bazara erreadaptadora, zuk egiten duzu, gimnasioan bai zelaian, erreadaptadorea beste bat balin bada, berarekin bidaltzen duzu, orduan berriz ere garrantzia hartzen du informazioak partekatzeak. Erreadaptazioa bukatuta berriz ere baloratzen dugu, jakiteko nola joan den entrenamendua, gehien bat berak kontatutakoa, bere feedback hori eukitzea da oso garrantzitsua. Sensazioak zer moduzuak izan diren, onak, txarrak, eta horren arabera berriz ere erabakitzen dugu tratamendu sakonago bat egin edo ez. Hori izango zen gutxi gara lesionatu batekin eguneroko normal bat antolatzen dugun modua. Bueno, orain bukatzeko, Inigorekin hitz egin nuenean, goi mailako kirolariekin buruz hitz egin nahi genuen, euskara ere sartu egin nahi genuen, eta berak hau komentatzerakoan, buruari eta Borjari galdetzen nuen, eta guk euskararen asuntoarekin zer esan behar dugu edo, zer kontatu behar dugu, eta biok batik bat, konklusio txiki batzuk atera genituen, zeren nik Gasteizen lan egin nuen, Gasteiz mendik gertu dago, eta egia da, Gasteizen ez ginela euskaldun asko lanean, oso gutxi geunden, ni eta orain Bilbon dagoen delegatu bat geunden, biok, ez genuen egunerokotasunean asko erabiltzen, zeren nik uste galdera hau edo bere ez dakit nola esplikatu, nola izan duzen, baina azkenean segun eta zeinen inguruan zauden, zuk euskera erabili dezakezu edo ez goi mailan azkenean, bai Borjak eta bai biok kanpoan egondakoan beti kanpoko entrenatzaileak eduki ditugu, eta osasunara iristerakoan, esan genuen, estaf euskalduna, eta argazki hau jarri dut, zeren duela bi urte pretemporadan Michael Robinsonen omenaldiko partido bat jokatzera joan ginen, Anfilera, Kriston Giroa, eta konklusio bezala esaten nuen nik, egia da, euskerak gure lana edo gure lankideekin zegoen elkartasun hori edo euskera guri bai entrenatzailearekin, zeren nik eduki ditut entrenatzaileak goi mailan, medikuarekin bakarrik hitz egiten zuten, fisioak esaten zuena ez zuen asko gali, eta konklusio moduan eta izteko, gure hizkuntzak gehiago elkartu digula, eta adibidez gaur egun taldean Osasunako jokalari horiekin edota orain jokatzen ari diren atzerritarrekin, bai kroaziar batzuk, serbiar batzuk, ikusten zutena zen egunerokotasunean hauek euskeraz dabiltza eta gustoko zuten giro hori, eta orduan beraiek egunerokotasunean ere agur bat,
egunon bat, ez? Arratsalde on bat, erabiltzen sartzen ziren, ez? Orduan, hori ere politia da, eta azkenean, bueno, berak esan duen bezala, guk ez baldin badugu erabiltzen, inorrek ez du guregatik erabiliko, ez? Eta alde hortatik, euskerak hori dauka, ez? Elkartzen gaituen gauz bat da, eta erabil eta maitatu dezagun, ez? Euskara. Osea, eskerrik asko gubioi entzuteagatik, eta orain nahi dezuen galdera bota, bale?